Bueno, ba, 10 minutuan jokalari bat gutxiago izango da Durango. Ez, etzen dima Javi baizik, irugarren lerrokoa, egotzi duena. Albokoa Hernaniren zat, hau ere eraman du Otainok, aurrekoaren bultzaka dena. Berbera, horren bai, aurrelari guztiak zuti gainera, eta entxegua. Biderik errezen ez dugu esango, baina zelaia horrela dagoenean eta gainera orain aurrelari bat gehiago izan da, sinpleena hori da, ez? Baloia irabazi eta bultza egin. Simplea dirudi, baina gai, nien behar da. Hore, sakea ondo eginda, luze gainera bai, baina baloia erabili barrik ez dago, egin behar dana da, babestu eta bultza egin. Paserik eta ez dauka ez. Eta aurkariak uste ma dizu, ba, barrura jo. Bai, baina hor behira. Zutik eutxi, tanak bultzaka makur egin da. Bai, Durangarra gainera ikusita aurreko jokaldian, jokalari bat egotzi diela. Ba...